Bosgarren postuan, langabeziari gutxien duen herria. Gipuzkoako lurraldearen parte izatera igarotako azken herria izan zen 1855 urtean. Eta gaur egun, langabeziaren mileran azkena jartzen izan da. Besteak beste horrek eman dio bizikalitatea herriari. Baldakizu Euskal Herriko langabezia tasarik txikiena duela oinatik. Hori entzun da naugan. Esaten dara baino goitxu, nik uste dut. Barkatu inestakit. No, azkenean behatzi hamarra bada. Batzu gongo dira, hobeto, eta bezatzuk okerrau. Gehien bat, gazte artean, eta... Lau, 5%, peruano, lau. Eta bueno, ikusten hasitea dago. Nahiko ondo gabitz, bai. Bai, jakina, denetatik egongo da, baina estatistikek ez dute gezurrik esaten. Zergatik egongo dira oinatin horren langabetu gutxi? Hemen jendia industriaz bizitzen da gehien bat. Bastante enpresa autonomo modan dauzelako. Eta kooperatibismoa eta hori dana. Dago inguru zabalian kooperatibak eta horretan, eduki dutela irizpide zerixo bat. Industria asko hau. Lana eta lehen etxi dutela beste gauza batzuen aurrian, ezta? Oin arte nahiko ondo ibilia zela. Balore horri esker, nik uste dut, eskualdea oroar hobeto dauela. Betidan ikorazioa hori ezan da, Enpresa asko lanak indabil. Emigrante hainbeste ez dau. Eta kooperatiba pitxe bat. Bajau da, baina ez zela ondo da. Bai gizona, baina lantegiak orain horren ondo joan ezarren, konsumoa ez da beheraino jaitsi. Hala diote supermerkatu honetan. Nabaritzen da, baina bueno, bintza mantentzen geha ez dela gutxi. Mantentzeko soilik, hemen gazteek dirua erruz manejatzen dute ba? Ez hainbeste, baina. Batzuk. Gazte asko ez da ikusten kalian, Danak ez. Baki dirua egin dabil, hala. Gutxungo dira ondo. Nekien da? Barra hori esati baino gehiago da, Autoak ere, eder askoak ikusten dira oinatiko kaleetan. Lehen, oinaz. Nehia ez, baina. Izango, ze fabrikazio da hon, edo... Nik ez bintzat. Altagon egukutxo honak eta ez da honak egukutxo bigarren eskukuak. Hoixe bai diruaren legea, baina dena ez da xosak pilatzea bizitzeko kalitatea zari garenean. Zer behar da gustura bizitzeko? Beren gozio lana. Zoriontasuna. Eta bigarrena lanak eta karren ondorioak. Posi bizitzia. Zerbizio honak. Jan eukitzia. Bizi izateko neiko eukitia. Konsumoa egon kalian. Denpori eukitia. Konforme nien bizi? Lagunak eukitia. Etxe bat eukitzia. Maitasuna eukitia. Lan eukikia. Ondasun materialez aparte gauza asko. Goxotasun bat. Kalea gustatzen duzula. Hor dago koska, goxotasuna, bai etxean eta bai kalean. Esaiguzue, zer du oinatik bizitzeko horren egokia izateko? Kultura bastante dakola. Herri politia. Dozer gauze bia oso ikia, adibidez, mendira ofateko oso lekuuna dela. Danak esokeren gatu. Kalian neko jente biltien dala. Ondioke, ondo gaiz. Beno, ez da horren besterako izango. Bizi kalitate ederra izan dere. Zerbait egongo da hobetzeko oinatin, ala? Gauzak karotu ingiak. Lan barik edo zen gaztiak. Ja pena bada gaurko hori da tristia da. Jubilego asko dago. Gaztientzako gauza gutxi dauzela. Kotilla asko. Krisiak ekarritakoa penagarria izan arren, ikusi dugu txantxikoak gustura asko bizi direla euren herrian.